Ama, aita, gaur nire mutil berria ekarriko dut azaltzera. Ui, ze ilusioa! Bueno, ba, serio da biltzala ematen du, ez? Etxera ekartzen duen lehenengo mutila da. Ea, zuegrito! Ez dago afaltzeko? Jessica Bueno, Pakirrinen bikotekide ohia, Eibarren bizi da bion semearekin. Umea Euskal Herrian azten bada, Kiko Riberaren semea euskaldun bihurtuko da. Eta nolakoa izango te da 2043an, 30 urte dituenean. Ze? Goxua dago? Oh, gloria bendita, baina ez dago nire mamaren polloa kantora bezalakorik. Eta aizu, Patxirrin, zertan egiten duzu lan? Hombre, ba, lana... nadena. Bueno, estudiatzen ibiliko zara orduan. Hori bai, zure alabarekin nola trajinatu estudiatzen, eh? Zer katxondoa. Katxondo zujatzen auzu ikusten zaitu den bakoitzean, eh? Hil nazazu bestela gaur gauean martutenen lo egiten bukatuko dut. Bueno, lasai, Matia. Patxirrin, eta, bueno, nola ateratzen duzu bizimodua? Ah, ba, amama Pantojaren pautxatik. Bere kontura bizigara guztiak, aita, ama, ni... negozio familiarra da gurea, eh? Ta DJ da ere, bai, Sofia Kristo eta Fonsi Nieto bezala? Bueno, ulertuko duzunez gure alabaren etorkizunak arduratzen gaitu. Baina niri esker lan asko egiten ari data, begira. Interbiuko posterrean agertu da. Begira, guapa dago mi niña, eh? Ay, ma, esta posible. Begira, zuegara, eta zuere jateko moduko azaudeta. Nahi baduzu, lortuko dizut portado bat. Ze, nire amarekin ligatzen. Ospa, hemendik oraintxe bertan. Ui, niña, zesarra diren zeroan. Bueno, babidali Twitter bat eta negoziatuko dugu tobleza. Baina, neska, nolatan ibili zara zakili xut honekin? Badakizu, maitasuna itxua da eta... Ez, neska, nolatan ibili zaren olako batekin eta ez duzun lortua urdun gelditzea. Hor dago benetako negozioa.